hasiera batean badirudi enpresa publiko batek enpresa pribatu baten baldintzetatik salbu egon beharko lukela, izan ere akziodun bakarra teorian mozkinak maximizatzeko beharrik ez duen estatua da. Hala ere, Statkraften kasuan deigarria da enpresa publikoa multinazional bihurtu arte hazi izana. Enpresa publikoen ideia nagusia da sortzen diren komunitateari zerbitzua emateko bokazioa izatea eta beraz, ez luke interes berezirik izan behar beren merkatuak hazteko eta zabaltzeko beste edozein enpresa kapitalistak bezala eta are gutxiago herrialdearen mugetatik kanpo. Norvegiako Statkraft enpresak Euskal Herrian 2 parke eoliko eraikitzeko asmoa du. Azpeitia, Errezil eta Zestoa artean eraiki nahi du lehena, Piazpe izenekoa eta 32 milioi euro inguruko inbertsioa beharko da. 32 megabateko potentzia izango du eta urtean 94,7 gigabat orduko produzituko ditu. 24.000 etxe ingururi energia emateko gaitasuna izango du. Bigarren parkea, Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute eta itxaraz izena izango du. Piazpe baino potentzia handiagoa izango du, 52,5 megabat. Urtean, 143,8 gigabat orduko sortuko ditu parke horrek eta 44.000 etxe inguru hornitu. 60 milioi euro inguruko inbertsioa beharko du. Arratsaldeon, Piazpek ez duenez gaindituko 50 megabateko potentzia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailean tramitatu beharko du enpresak, baina besteak potentzia hori gaindituko duenez Espainiako Industria Ministerioan egin beharko du tramitazio administratiboa. 2026an dute asmoa eraikitzen hasteko, 2027an martxan izan dadin. Hala, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan 5 parke eoliko daude egun martxan, beste 14 parke eraikitzeko baimenak daude erregistratuta. Nafarroan berriz 50 parke eoliko baino gehiago daude. Herritarrain batek ez dute ontzat jo Azpeitian parke eoliko bat eraikitzeko proiektua eta hasiak dira haren aurkantolatzen. Irailaren 21ean batzarireki bat egingo dute, halaxe heldu dio gaiari gurean Mikel Otero, EH Bilduko legebiltzarkideak. Bertako edo inguruko pertsonak, herritarrak, komunitate energetikoen bitartez aukera izango luketela, nolabait ere, prozesu horretan parte hartzeko, proiektuetan jabegoaren zati bat izateko, eta ondorioz, bertatik ekoitziko litzateken balizko elektrizitatea, kostu prezioatik gertu jasotzeko, ezta? Ikuste dut horrek, nobedade bat eskaintzen duela. Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialari bilera eskatu dio LAB sindikatuak, horretarako idazki bana erregistratu dute sindikatuko ordezkariek Bilbon eta Iruñan. Horrez gain, krisi ekosozialari aurre egiteko aberastasuna banatzeko eta eredu sozioekonomiko berri bat abiatzeko neurriak ere aurkeztu ditu sindikatuak. Igor Arroyo koordinatzaile orokorra izan da goiz honetan Bilboko agerraldian entzun. Batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Eta ekonomiarekin lotuta, Nafarroak 5.216 milioi euroko gastu muga izango du 2023an, aurten baino 9% gehiago. Era berean, Elma Sainz, Nafarroako Gobernuko Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak aurreratu du Europako funtsetatik 245 milioi euro jasoko dituztela. Berebiziko garrantzia duten aurrekontuen lehen mugarria den gastu zabaiaren aurkezpena egin du gaur goizean. Elma Sainz, Nafarroako Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak hauteskunde urtea izan da eta egungo egoera ekonomikoak bultzatuta gobernuak bere historiako aurrekonturik altuena aurkeztu du gaur. Gauzak horrela, hasiera eman diote Nafarroan aurtengo aurrekontuen prestaketa eta negoziazioari. Sainzek azpimarratu du talde guztiekin hitz egitea aurreikusten du dela. Presupuesto expansivo, un presupuesto que sea capaz de afrontar los complicados retos que están encima de la mesa y capaz también de afrontar las dificultades que pudieran surgir si estas se producen.
La actitud del Gobierno siempre ha sido la misma, cada uno de los ejercicios, esa mano tendida para pues lograr acuerdos tan importantes como pueden ser estas cuentas públicas a la ciudadanía. Kultur arlora salto bart, jaso du Donostia saria Juliette Binoche aktore frantziarrak kursalean. Ura izan da bart gaueko ekitaldiko protagonista nagusia Isabel Koixeten eskuetatik jaso du saria Eneko Sagardoik aurkezturiko ekitaldian. Vamos a lo siguiente. Eta ostiralean hasi zen zinemaldia eta hasiera ekitaldia ospatu baino ordubete lehenago pantailak euskaraz mugimenduak deitutako elkarretaratzea egin zen kursalaren aurrean Zurriolako zubiaren ertzean. Izan ere, aurten Donostiako zinemaldiko emanaldiak aztertu ditu pantailak euskarazek eta zabaldutako datuen arabera emanaldien 10% inguru dira euskaraz, eleaniztunak edo euskarara azpidatzita. Hala, zinemetan, zinema, jaialdietan, telebistan zein plataformetan euskarak bizi duen diskriminazioa amaitzea erakundeen ardura dela uste dute ekimeneko kideek eta ikusentzunezkoen kontseilua eskatu dute. Euskal zinemaren eta euskal ikusentzunezkoen legeak hau izango dira hizkuntza eskakizunak eta hizkuntza ezartzen zinematia bezalako ekitaldiek. Eta bestalde batetik, gaur egungo panorama orokorra ikusita, ikusten duguna da, behingoz, garrizko daukagula kontseilua, euskal ikusentzunezkoen kontseilua. Alde batetik lege horiek betearazteko, eta bestalde batetik, hizkuntza eskubideak zaindu egingo dituenak, eta zaindu bermatu eta betearazi egingo dituen euskal ikusentzunezkoen kontseilua. Ikusentzunezko ez gabiltza digitalera euskaraz, bikoizturik heltzen diren film, telesail eta dokumentalen bilaketa errazteko zernonikusi.eu ataria sortu dute. 200 titulu baino gehiagori buruzko informazioa eskaintzen du jada tresnak eta gaiari tokia egin diogu eguerdiko magazinean. Xumar Altzugarai ekimeneko kideak hitz egin digu ekimenaren erronkez. Saiatu gara web orri honen bitartez katalogo bat egiten, eta bertan, eguneratzen joaten gara, ateratzen diren nobedadiak, baina baita, lehenagotik dauden hainbat eduki, eta bikoiztuta aipatu duzu, bikoiztuekin hasi ginen, baina ja poliki-poliki ari gara katalogora gehitzen ere azpititulatutako edukiak. Orduan, asmoa horixe da, erraztea, klik gutxitan euskeraz ze aukera dagoen sarean denen eskura jartzea, eta, horari gara poliki-poliki lanean. Eta lerroburuak bukatzeko, kiroletan, Juan Martin Elespuruk Espainiako jantziei uko egin eta bere klubekoekin hartu du parte veteranoen Europako duatloi txapelketan larun bat goizean Bilbon. Auzia izan da jantzkera aurkezpenetik, baina Bilboko udalaren eta Bizkaiko Aldundiaren babesa izan arren, kirolanitzeko Europako triatloi txapelketa batean ofizialki parte hartzeko euskal kirolariek Espainiako edo Frantziako federazioaren jantziak erabili behar zituzten. Hala izan ezean, ez parte hartzeko edo kanporatuak izateko arriskua zuten Elespuruk, baina ez zuen bete hala ere antolakuntzak. Haren emaitza jaso eta sailkapenean argitaratu zuen. Kirolari veteranoak ere bai plataformaren babesa izan zuen proban eta euskal selekzioen ofizialtasunaren aldeko elkarteak keinu bera egitera animatu ditu aste barruan txapelketako modalitate batzuetan parte hartuko duten euskal kirolariak. Eolikeen bueltako azkenekin ireki dugu albistegia eta eguneko lerroburuak aipatuta bueltan gatoz energia berriztagarriez hitz egiteko. Aitor Urresti Euskal Herriko Unibertsitateko energia berriztagarrien graduko irakaslearekin egin dugu konexioa lehenago eta honek halaxe heldu die ingurumen inpaktua izpide eztabaidaren gakoei. Zalantzan daguna da zenolako modeloa edo zenolako ereduarekin egiten den transizioa. Eta ez da bardina egitea instalazio handi batzuetan, bereziki enpresa handi eta atzerriko enpresetan, enpresen eskuetan dagona,
horrela egitea, edo gizartearen parte hartzean egitea, oinarritzea, instalazio txikiekin eta kontsumotik gertu daudeneko instalazioekin, ez? Orduan hortze dago nolabait lehenengo arkoa. Bestaldetik gero eta gutxiago gelditzen da ekotopaketak. Asteko hilaren 30etik urriaren 2 bitartean egingo dira Portugaleten eta egitarau zabalarekin aldaketak egiteko tresna berrien beharraz gogoeta egingo dute. Gogoratu izena emateko epea irekita dagoela. Krisi sistemiko batean sartzen hasita gaudela eta planetaren mugak gertu daudela ikusita aldaketa bila dator ekotopaketak. Bizi dugun krisi ekosoziala erdigunean jarriz eta Euskal Herrian aldaketa bultzatzeko modua ez hausnartzeko jardunaldiak antolatu dituzte hilaren 30ean hasi eta urriaren 2 bitartean, Portugaleten. Gertatzen ari dena hitz egin beharra dagoela iritzita. Egiten duguna alda krisi ekologikoa gerarazteko egin dezakegun guztia. Mundu guztiarentzako irekiak izango dira jardunaldiak eta horietan zenbait elkarte ekologistek, unibertsitate irakaslek, nekazarik eta beste eragile batzuek hartuko dute parte. Azken krisia gure garaia lelopean. Portugaleteko merkatuan eta sastraka gaztetxean egingo dituzte eta egitarau zabala aurkeztu dute jada. Hitzaldi, mahai inguru eta eztabaidakin batera musika emanaldiak eta bestelako ekitaldiak ere egingo dituzte. Arazoak globalak izanik ere Euskal Herrian aldaketa eragiteko zer egin behar den izango dute mintzagai ekotopaketetan. Baita xede hori lortze aldera tresna berri bat beharrote den ere. Arazo ekosozialek irtenbide ekosozialak dituzte. Ekotopaketak iragartzen dituen afisan zurezko pieza batzuk agertzen dira. Amiltzar dagoen dorre bat osatzen dutenak. Gaur egungo egoeraren metafora egokia izan daitekela uste dute antolatzaileek. Jendartea egurrezko piezekin egindako dorre horietako baten modukoa da. Altua eta ezegonkorra, oso euskorra. Ez dezagun ahaztu, labe garaienak ere erdoilak hartu zituen eta Inperio Handiak erortzen dira. Aldaketen garaiak datoz eta ez gaude prest. Egurrezko dorraren iduria hautatu dugu, jengarena. Gure etxea erortzeko zorian egon daitekelako. Ekiteko garaia dela aintzat harturik aldaketa bila datoz. Horiek ala gertatzen ari denaren tamainaz jabetu eta olatu ekologistara batu nahi duen orok izena eman dezake ekotopaketen webgunean, edota komunikazioa abildua ekotopaketak.eus helbidera idatziz. Irtenbide ekosozialak dituzte. Azpiegiturei dagokienez, Iruña eta Altsasu artean AHT-ren lanekin aurrera egitea adostu dute Nafarroako gobernuak eta Madrilek Euskal Y-aren lotura Gasteiztik edota Ezkio itsasotik egingo den erabaki gabe dagoen artean. Hori hala, Castejon eta Altsasu arteko abiadura handia behin-behinean martxan jarriko litzateke. Nafarroako abiadura handiko trenaren eta Euskaliaren lotura Gasteiztik edota Ezkio itsasotik egingo den erabaki gabe dagoen bitartean, Nafarroako gobernuak eta Espainiako gobernuak erabaki dute Iruña eta Altsasu arteko AHT-ren trazadura planifikatzeko eta gauzatzeko lanetan aurrera egitea. Erabaki horrekin Castellon eta Altsasu arteko abiadura handia behin-behinean martxan jarriko litzateke, Euskaliaren azken konexioa edozein izan da ere. Euskaliarekin lotzeko azken zatiari dagokionez Bernardo Ziriza Nafarroako lurralde kohesiorako kontseilariak defendatu du Gasteizko alternatiba ia osorik gainazalean doala, geoteknikoki asko aztertutako lursail batean. Korridore horren inguruan azpiegitura eta erekin ugari daudelako, egungo trenbidea eta N1 errepidea esaterako. Horregatik ezin omen da aurreikusi arazo geotekniko esanguratsurik. Altsasu Gasteiz aukerak ordea azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke, sakana bito zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera, AHT Aralarko mendigunari aurre egin beharko lioke. Plana 20 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gora bera lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Baina Nafarroako gobernuko herrilanetako talde teknikoak kezkatuta daude orain arte egindako ikerketa geologikoa ez delako nahikoa Ezkioko alternatiban. Hori ala Bernardo Ziriza kontseilariak ministerioari eskatu dio prospekzio geofisikoak eta zundaketa geoteknikoak egitea, Ezkioko alternatibak dakarren ziurgabetasun maila handia argitu ahal izateko. Lurralde kohesioko kontseilariak azpimarratu duenez, Nafarroako gobernuak bi aukeren informazio geotekniko, geologiko eta hidrogeologiko osoa behar du.
Garrantzi estrategiko hori duen proiektu bat berme eta ziurtasun tekniko guztiekin gauzatu behar omen da. Bestela ez liratekela preste egongo erabaki arduratsu eta posibilista bat hartzeko. Aipatu dugu lerroburuetan ere, krisi ekosozialari aurre egiteko proposatu dituen neurriak aurkeztu ditu goiz honetan LAB sindikatuak, Bilbon egin dute agerraldia eta bertan izan da Aiara de Urreta lankidea. Jarraian xetasun gehiago. LAB sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zein Nafarroako Kontseilu Ekonomiko Sozialari premiazko bilera eskatu dio eta horretarako idazki bat erregistratu dute sindikatuko ordezkariek. Krisieko sozialari aurre egiteko neurriak proposatu ditu sindikatuak 4 ataletan banatuta eta Bilbon egindako agerraldian Igor Arroyo LABeko idazkari orokorrak ardatz nagusiak azaldu ditu. Lehenik eta behin enplegu politikari eta zerga politikari dagozkion neurriak, erosmen ahalmena bermatzeko eta langileon langileon errentak babesteko. Bigarrenik, zerbitzu publikoak, pentsio publikoak eta prestazio publikoak babesteko eta garatzeko planteamendua. Hirugarrenik, transizio ekologikoa planteatzen dugu, langileon parte hartzean oinarritutako transizio bat beharrezkoa dela, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela, eta laugarrenik hori guztia Euskal Herrian bideratzeko estatu tresnak aldarrikatzen ditugu. Eta inflazioa erosketa saskira ere iritsi da, erregaiak eta bereziki gaza garestitu ondoren elikagaien salneurriak dira orain gora egiten ari direnak. Produktuak 6% eta 9% artean garestitu dira supermerkatura heldu baino lehen. Egoera hau herritarrek nola bizi duten galdetzeko Bilboko kaleetan izan da Aiara de Urreta kazetaria. Elikagaien tasa 3% igo da uztailetik. Azken 2 hamarkadetan erregistratutako altuena da gainera. Horien artean bereziki nabarmentzekoak dira haragiaren, ogi eta zerealen, esnearen, gaztaren eta arrautzen igoera. Egoera horrela Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko presidente ordeak, oinarrizko elikagaien gainean prezio muga ezartzea proposatu du, baina zeintzuk dira oinarrizko produktuak herritarrentzat? Zer uste dute Díazek proposatakoaren inguruan? Hau da Bilboko kaleetan jaso duguna. Zirina, en plan... Barazkia, fruta... produktuak, arroza olakoak, en plan basikoak, no sé. Nire ustez adibidez ogia, esnea, arrautzak, patatak, eta horiek esango nituzke. Esnekiak eta behar bada fruta eta berdurak eta bai, hori izango ziren oinarrizkoak. Eta behar bada okel apur bat. Frutak ezinbeste zenbarko dira. Madarriak, bai, zerezak, bai melokotoiak, baina frutak nik uste oinarrizkoak direla. Gero bai, komplementatzeko, gero legumbreak eta barazkiak. Baina eta baita be, legatzak eta danala. Produktuen inguran, dabilera asko igotzen, eta ni nabaritu dut. Edo nor nabaritu du, soaz erosketa egitera, eta lehen ez dakit, agian €1 gastatzen zenituen konpra handi batzutan, eta orain gastatzen duzu, ez dakit bikoitza, ez dakit agian asko da bikoitza, baina gastatzen duzu pilo bat. Ondo egongo lirateke, baina hori gobernuak erabaki behar du, inflazioa dela eta guztia igo egiten ari da. Ez bakarrik elikagaiak eta oinarrizko produktuak guztia. Bankoak eta horrela momentuz igo egiten dituzte interesak eta horrela hipoteka bat hartzeko eta. Ezken finean, oinarrizkoak direnez gero eta pertsona bakoitzeko nolabait ezinbestez horretaz oinarritu behar denez, ez dela galestetu behar. Azken batean bestela jendea joango da kanpora zeo zer hartzera, hau da jatetzera eta halakoak, baina hori ez da nolabait merketasuna. Azken batean hori da, puntu batzuk eman dizkoila pertsonak, baina egutegian ez egun egin behar den gauza bat.
Ondo, printzipioz ondo ikusten dut, ez dakit posible dan edo ez, baina ondo, ederto ikusten dut. Ni nahiko ados, ni adibidez egunero noa erosketara, eta bai ikusi duela egoera nabari bat hori oinarrizko produktuetan, nire ustez gehiagizko prezio bat egotea, ondo egongo litzateke. Lan gatazketara salto. Arabako metalgintzako sindikatuek udako oporraldia amaituta mobilizazioak eta grebak berreskuratu dituzte, baita ere bilerak. Hilaren hasieran SEA patronala eta sindikatuak elkartu ziren eta gaur bilera bat egin dute. Arratsaldean ere berriz elkartuko dira. Sindikatuek azaldu dutenez, patronalak negoziatzeko asmoa erakutsi du eta horregatik arratsaldean elkartuko dira eskatzen duten lan hitzarmen kolektiboa sinatzeko asmoz. Momentuz, aste honetarako aurreikusita dauden lanuzteak bere horretan jarraitzen dute, bileran ez ustekorik ez badago. Asteazkenean, ostegunean eta ostiralean Arabako metalgintzako langileak ez dira lanera joango. Arabako metalgintzako sindikatuek urte luzez daramate lan hitzarmen kolektiboa adosten patronalarekin. Oporraldia eta gero mobilizazioak eta bilerak bueltan dira. Gaurkoa 3. bilera da, sindikatuak eta SEA patronala berriz bildu dira lan hitzarmen kolektiboa adosteko helburuarekin. Aurreko 2 bileretan ez zuten aurrera pauso bereizgarriak eman. Sindikatuek diotenez, patronalak zenbait kontutan adosteko nahia erakutsi arren ez zen nahikoa. Horrekin batera, aurreko astean Lako aurrean elkartu ziren langileak eta salatu zuten erakundeek funtsezko zeregina duela gatazka honetan. Bertan, SEAren partetik aldaketa bat eman da eta sindikatuek hainbestetan eskatu dizkigun edukitako batzuk mahai gainera ekarri ditu. Besteak beste, jardunaldiaren jaitsiera bat eta lan istripu edo lan gaixotasunetan kobratzen dien osagarrien 1% tauletan. Hori dela eta ikusita ere aldaketa bat eman dela, sindikatu guztiok prest agertu gara negoziazioari haize gehiago emateko eta berarekin jarraitzeko, eta honen bestez gaur arratsaldean berriro negoziazio maila berriro ere bilduko da ikusteko ea badagoen aurrerapenik edo ez. Eskaerei dagokienez, behin-behinekotasuna eta malgutasuna mugatzea, laneko osasuna eta berdintasuna bermatzea eta aldi baterako ezintasunagatik osagarriak hobetzea dira sindikatuen gainerako aldarrikapenak. Gauzak horrela ez ustekorik ez badago hilaren 21, 22 eta 23 metalgintzako langileek lanuzteak egingo dituzte. Aldiz, ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abendura arte. Espainiako estatu osoan LAB eta ELA sindikatuek baina argi adierazi dute ez dutela onartuko. Asteazkenean berriro bilduko da zuzendaritza sindikatuekin. Ez degula babestuko, esan gaik ez buruik ez duen planteamendu dago. Eta ugarbi erraten dugu, langileok ez da erraminta bat. Langileok pertsona gara eta gure eskubideak ditugu eta ez dugu inondik inora horrelako errespetu falta onartuko. Ikasturte politikoari hasiera emango dio ostegunean Eusko Legebiltzarrak eta Iñigo Urkullu lehendakariak hitzaldia eskainiko du goizeko saioan. Lehendakaritzak hitzaldiaren ardatz nagusiak igorri dizkie gaur Legebiltzar taldeei eta komunikabideei. Igorritako laburpenak jasotzen duenez munduak bizi duen ziurgabetasun egoera izango du hizpide Urkulluk. Azken 2 urte eta erdian pandemiak eragin duen osasun krisiak eta gaur egun Ukrainiako gerrak sortutakoak ziurgabetasuna ekarri dutela azalduko du eta testuinguru horretan lankidetzan oinarritutako gobernutzaren alde egingo du. Eguerdi honetan lehendakaria Andoni Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidentearekin bildu da Sabin Etxean legegintzaldiko lehentasunak finkatzeko. Bertan izan da Joseba Egibar, legebiltzarkidea ere, eta adierazi duenez, ostegunean izango den politika orokorreko bileraren lerro nagusia akordioak bilatzea izango da haien alderdiarentzat. Osoko bilkuraren behintzat lerro nagusiena jarrerei dagokionez izango da akordioa behar ditugula. Akordioa behar ditugula guztiok krisi garai ontatikan ondo ateatzeko. Eta badaukagu herri neurria, baditugu gaitasunak, tresnak, jendea batipat, eta nik uste jende horri mintzatu behar gehala. Eta esan
baita ere arlo personalean guzti honek eskatuko dula konpromisoa eta gizarte disiplina. Eta EH Bildu konferentzia politikoa egin zuen larun batean Bilboko Euskalduna Jauregian. Euskal Herria eskatu eta beste motak bateko gizarte bat eraikitzeko xedea berretsi eta horretarako urratz garrantzitsuak egin dituztela esan zuen bertan Arnaldo Otegik. Era berean, EH Bilduko idazkari nagusiak jakinarazi zuen Euskal Estatu itunak proposatuko dituztela aurten ere Euskal Herriak behar duen ibilbide nazionala egiteko eta erronka guztiei aurre egiteko. Energia, zaintza aldaketa klimatikoa, eredu poliziala eta hezkuntza eredua aipatu zituen, besteak beste. Goiz honetan berriz, politika orokorreko eztabaidari begira, prentsaurrekoa eskaini du Maialen Iriarte EH Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak. Subiranotasun gehiago behar dela nabarmendu du eta Otegik asteburuan esandakoak berretsi ditu. EH Bilduk Euskal Estatu itunak proposatuko ditu aurten. Herri honen eta Euskal Herritarren gaitasun guztiak modu kooperatiboan eta demokratikoan balioesteko aprobetxatu behar dira aliantzak. Eta aliantza indartsuak egin behar ditugu. Eta aliantza indartsuak ehuntzeko unea da. Euskal Herria Bildu izango da, herri honek behar dituen estatu itun hoiek errealitate bihurtzeko bermea. Horretan arituko garelako buru belarri. Aurkezten diren aukera leiho guztiak baliatuko ditugu gehiengoaren interesak babestuko dituzten estatu itunak egiteko. Eta behar diren estatu itun guztiak bultzatuko ditugu herri hau egoera hobe eta esperantzako batera eramateko. Gai zaldatuta berriz, Sarek asteburuan aurkeztu du urriaren 8ko mobilizazioa. Etxerabidea gertu lelopean, egun osoko egitaragua antolatu du aldarrikapena eta festa uztartuz. Ignacio Oyarzabalek eta Naikari Turbek adirazi dutenez bi mezu helarazi nahi dituzte. Batetik euskal presoak gero eta gertuago daudela eta bestetik oraindik salbuespenarekin guztiz amaitzeko bidea egiteke dagoela. Hala, urriaren 8an emango dio amaiera Sarek izan bidea dinamikari. Goizeko 11etan azken kilometroak egingo dituzte Donostia inguruko herrietako kideekin, bulebarretik Pio 12 etorbidera. Handik azken metroak burutzeko ilunbera manifestazio koloretsu bat egingo du Sarek, hain zuzen ilunben izango baita Sarek antolatu duen jaialdia goizaldera arte. Maiketan emango diogu hasiera egunari, eta Donostia inguruetako herrietako kideekin egingo ditugu azken kilometroak. Bulebarretik Pio 12ra. Kolorezko 4 zutabe osatuko ditugu, bulebarrean batzen garen kideen artean. Azken kilometro horiek batera egin asmoz. 12etan Pio 12ra iristean gainontzeko herritarrekin batu eta manifestazio musikatuari hasiera emango diogu. Ilunbera bitarte. Ilunben, irakurketa nagusia egin eta jaialdiari hasiera emango diogu goizaldera arte luzatuko dena. Ilunben, barnealdean kontzertuen eskaintza 3:30 aurrera hasiko da, Maialen Lujanbio, Amets Arzaius eta Inaute Lorrieta izango direlarik jaialdiari hasiera emango diotenak. Beste hainbat artista eta talderen ikuskizuna ere gozatu ahal izango dugu. Belako, Roten Amairu, Esnebeltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Sua, Doktor Deseo, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Andonio Jokiegi, Trikidantz. Jaialdirako sarrerak oraindik ere eskuragarri dituzue sare.eus web orrialdean. Eta bertaratzeko ere eta itzultzeko autobusak izango dira bai Araba, Bizkaia, Gipuzkoan eta Nafarroan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Kainakairen tira kantu berriarekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian gero arte.